Bueno, ja, murtasuna izan daiteke, izan daitezke beste gauza morlo bat ere, egia da, eta bertsolaritzaz egindako komiki bat da gogor gabiltzalako, beste esparru askotan gertatzen diren egoerak dira, izatez ere, ba, liburuan ikusten dena da, orlutarliko bertso saio bat den horretan, eta askotan ikusten duguna hori da, eta publikoak ikusten duna hori da, baina horren aurretik, ba, badago, ba, saiora joan behartzara, bueno, saiora joateko deitu egiten dizute, hor dauzkazun burutazioak, sentsazioak, zer galtzen duzun, ez, be, saiora joateko, edo zer ematen dizun saioak berak ere, baina gero saioaren ondoren, bueno, izatez saioa, baina lentxeago joaten gara, gu beste arte disiplinen artean agian suerte gehiago daukagu, eta hor duer lireken nahiko daukagu, baina lentxeago itxi behartzara, hor konversazio batzuk eman behar dira, saioa eta gero ere, izketaldi batzuk daude, alegia, orduterdi horren atzean denbora espazioa oso handia dagoela, ez? Eta pixka bat, bueno, ba, horre gotenko, horrek eragina handia dauka, gero bertso saioa izango denean. Bueno, xamortasuna bagian, bai, baina, bueno, estrategia dudari gabe, eta agian, lehen aipatu dugun Jose Pantxanik ere hori erakusteko balio zigun, ez? Ez garen lagu bakarrik estrategia horiek behar izan ditugunak, beste belaunaldi batzuk ere egintu zela, garaiari dauzkion ezaugarrietara hurbilduta pixka bat. Eta agian ba gaur egun xamurtasun horrek hartzen duela leku bat, izan daiteke, bestelakoak ere bai, agian aurrera lehenago ez hainbestekoa, hori ere ikusten da, ez, ba, garaian zenbatek daukaten lekua edo. Bai, uste dut ez dakitela, xamurtasun deituko nioken, baina estrategia behintzat bai, derrigorra dela. Mm-hmm.